zeru aukitu nahian alferrik baina bizirik da ez esan ez pentsatu horregatik zantatuko naizenik baina zure begiek esnatu dute ilunpetan zegoen itxaropena itzik esan gabe oihukatzen naute ez etxi jaio nintzen egunetik txumustuka malko baten ibilbidean galdurik loturik oroitzapenen mehatxuak irudiak honezkero burutik gendu ezik baina zure begiek esnatu dute ilunpetan zegoen itxaropena hitzik esan gabe oihukatzen naute ez etxi nire baitan helmuga bat oraindik urrun sentitzen dudana ez nuke nahi bide hortan nire hitzekin zure begirada itxasoan galtzeri ez herri honen alde borrokatzea, Salvador Mesolariak esaten zuen bezala, herria maitatzea, sufritzea da. Eta askatasunen nahi balimo dugu, zerbait inbarra daukagu. Eta ni osbera zego izu. 5. aldia da, kartzelatik ateratzea izela. Baina, bihotzetik esaten dizuen, merezi du. Herri honen alde borroka egite, merezi du. Eta... eta nik nire alegin txiki bat egin den behintzat egunean egonez. Ni benetan sinisten dut zertan ari gara. Bat nator, eta honean ez etorri denbora pasatzea. Agian entzainak pentsatuko du nik nire egin detela. Nik umil gauzbet esango izuen. Nik ezagin borrokarako jaio nintzen, baina nik borrokatzeko prest nago eta segitu nahi den. Zergatik gure herria, Euskal Herria, independientea ikusi nahi dietelako. Eta horreaino, nik prest nago zuekin bat egiten. Baina berriz errepikatuko nizuke gauz bat. Importantea da sinistea daramagun proiektuan. Importantea da sinistea. Nagoa zen. Oso importantea da zerbait egitea. Eta nik uste dut, nahi bali badugu Europan dauen haize hau, gure aldeko haize hau, aprobetxatu, martxa bat gehiago sartu behar dugula,
indarpixka gehiago sartu behar dugula, eta borrokatu beharra dagoela. Ez dut, estrategia aldaketa ez da isirita egotea. Estrategia aldaketa da tresnak aldatzea, tresna demokratiko bidez, baina borroka bidez. Eta borrokan bidez lortuko dugu herri honen askatasuna, eta borrokan bidez lortuko dugu barruan daudenak eta kanpoan daudenak hemen egutzea gure artean. Eta gaurko egun haue bezala aurrera eramatea. Bukatzeko, eskarrik asko zenidei, ni berezik eskarrik asko eman berdion den emazteari, kartzela herria baino gehiago beha izan dudako, eskarrik asko zenide guztiei, eta sinistuz benetan, herri honen alde borrokatzea merezi du. Eta berriro ere, barrua juinber balimet, pres nago, baina herri honen alde borrokan segituko du. Gore Euskal Herria eskatuta! Gore Euskal Herria sozialista!